Estres testa gainditzeko edo zein kundek, kapitalaren euneko boskoma bost izan behar du egoera ekonomiko okerrenari aurre egiteko. Ba, kutsabankek gutxien gori bikoiztu eta gehiago egindu. Euneko amaikako mazortziko kaudimena izango luke horretarako. Hau da, 2 mila berreunda irurogeita mazortzi milioi euroko kapital soberakina. Eta horrek, Espainiako bankuen zerrendan lehen postuan jarri du. Por tanto, la valoración tiene que ser extraordinariamente positiva. Aurreko urte bi oso zailen ostean 2008an emaitza honak lortu zituztela iragarri zuten. Horregatik otxalean, kutsabankeko arduradunek, estres testen aurrean posizio erosoan zeudela iragarri zuten, eta emaitzak arrazoia eman die. Ia mi me parece que es un elemento de tranquilidad muy notable. 2008a malauak oroar ekonomian eta kutsabanken inflexio puntua esarriko duela diote. Orain arte kaudimena ziurtatzea izan da helburua esan du Mario Fernandezek, baina orain erronka akziodunarentzat irabazi gehiago lortzea da eta horretarako tenemos que adaptarnos. A mi me sorprende la resistencia al cambio.